Ongi etorri beste behin txapelketako saio bakoitzaren ostean irekitzen dugun leiho txiki honetara, Murgian gaude, amaitu da finalerdien lehenbiziko itzulia, orain 3 finalaurreko geratzen dira, eta gaur erabaki da hemen ze 18 bertsolarik hartuko duten parte, hemendik aurrera txapelketan geratzen den ibilbide horretan. Murgian lehen postuan Sustrai Kolina sailkatu da 706 punturekin, puntuazio bikaina. Jaso du Sustrai Kolina bigarren 687 punturekin Beñat Gaztelumendi, hirugarren Aitor Mendiluze 684 puntu terdirekin, Unai Agirre laugarren 670 punturekin, bosgarren 671 puntu terdirekin Fredi Paia, eta 622 puntu terdirekin seigarren Xavier Silveira. 1180 pertsona bildu dira Murgiako finalerdi honetara saioa jarraitzeko. Esan da bezala, gaur erabaki da ze 18 bertsolarik hartuko duten parte hurrengo 3 finalerdietan. Eta hauetxek dira, beraien saioak irabazita. Amets Hartzailuz, Igor Elortza, Aitor Sarriegi eta Sustrai Kolina batetik, eta bestetik Beñat Gaztelumendi, Aitor Mendiluze, Unai Agirre, Inigo Mantzesi Ormantxi, Alaia Martin, Fredi Paia, Jokin Uranga, Jon Euria, Agin Laburu, Unai Iturriaga, Etxaun Lekue, Jon Martin, Julio Soto eta Jesus Mari Irazu. Ara hor 18kotea, 18 horietatik 7 bertsolari pasako dira. Bekeko finala ondira Maialen Lujanbiorekin 8kotea osatzeko. Murgiako saioari begira jarrita. Saioa espero zen bezala, saioa sendoa, saio mardula, saio ona izan da, hasieratik 8ko handitik bertsolariek oso ondo heldu diote euren lanai, eta 3 bertsoaldi dotore, esango nukenik entzun ditugula, oso itxura ona eman dute euren bertsoaldietan, eta saio onak entzun ditugu. 8ko txikian, behar bada, elkarrizketa aldetik eta jendea ere lertu egin delako, aipatuko dugu Beñat Gaztelumendik eta Fredi Paiak egin duten bertsoaldia. Gaur Fredi Paiak jendea txaloka jartzeko duen gaitasun berezi hori atera du, beste behin ere holtza gainera, eta egia esan, harrigarria da, bai Fredi Paiak, eta esango nuke Xavier Silveirak ere bai, badutela alako doai berezi bat, jendea alako euforia bizian eta txaloka jartzeko eragiten dituztelako alako sentsazio berezi batzuk. Bueno, 8ko txiki horri helduta, Beñat Gaztelumendi eta Fredi Paia. Beñat Gaztelumendi ordenagailuan dagoela, Fredi Paia gerturatzen zaion bakoitzean, konturatzen da Fredi Beñatek lehioren bat itxi egiten duela. Biak lankideak dira, eta beraz Beñatek zerbait izkutatzen du bere ordenagoreko lehioren bat, edo izkutatzen du. Fredik saioaren norabidea markatu du bere lehen bertsotik, bertso pornoa edo ikusten ari dela edo leporatu dio lehen bertsoan, eta Beñatek bideo horri heldu beste aukerarik ez du izan. Nik bertsoaldi honetan azpimarratuko nukena da, ze leialak izan diren biak lehen bertsoak agindutako bideari. Fredi jarritako bertso porno horren bideari, ze leial jarraitu dion Beñat Gaztelumendik, eta gero ze ondo jarraitu dion Fredik berako kreatutako bideari, eta hori da bertsotan egitea, eta hori da ofizioa. Gero bertsoak gustatuko dira batzuk gehiago edo gutxiago, baina hori da bertsotan egitea. Aipatu nahi dugu Sustrai Kolina ere oso ondo ikusi dugula, gaurko irabazlea oso ondo, ofizioetan oso ondo, ondokoari entzun, erantzun, ausart, eta benetan bikain ikusi dugu. Eta hori delatan nabarmendu da puntu erantzunetako ariketan, bertsolari gehienek beldurra dioten ariketa horretan, ekilibristaren egin behar izaten duten ariketa horretan. Gaia ere, sentimentuzko gaia jarri diote, Kabakasen auziaren gaineko puntu jarri dizkiote 3 puntu, eta bat alaxe jarri diote Kabakasen hilketa argitzeko dago, eta erantzun du, eta ez baldin bada argitzen akabo, naizta lau auzipetu badiren lehenago, nire ustez, errudunak badira gehiago, eta beste puntuak ere gai horrekin erantzun ditu, eta oso ondo erantzun dago puntuak onena izan da ariketa honetan zalantzari gabe. Seiko motzera joan da, baita ere bertsoaldi politak entzun ditugu. Bertsolariak benetan ahalegindu egin dira bertsotan egiten, gaur borrokatzera, lehiara eta bertsotan egitera etorri dira, eta hori somatu da, konzentratuta eta lanari helduta. Elkarrizketa egiteko modua eta elkarrartzeko moduagatik aukeratu dugu Beñat Gaztelumendik eta Unai Agirrek egindako bertsoaldia.
jantoki sozialean elkartu diren bi lagun, Beñatek hilabeteak daramatza jantoki soziale batera joaten, otorduak egitera, eta Unaiek gaur du bere lehen eguna eta lotxatuta sartu da. Beñatek lehenbiziko bertsoan esan dio gu ona bidali gaituzten horiek ez dira lotxatzen, beraz zu ere ez zaite lotxatu. Unaiek erantzun dio lotxa badaukat barruan, baina gose galanta ere bai. Eta hor oso ondo eraiki dute bertsoaldia eta gustatu zaigu batez ere elkarrizketa oso naturala, oso sentibera, oso benetakoa eta oso barrukoa izan delako. Kartzela, gaia, prest duzu dena eta gonbidatuak falta dira. Prest duzu dena eta gonbidatuak falta dira. 6 helduleku 6 ikuspegi benetan desberdinak ikusi ditugu, aipatuko ditugu gainetik momentu batean. Eztabaida sortu da, gonbidatuak falta dira, plural horrek baldintzatuko ote zuen bertsoaldia edo ez. Batzuek gonbidatu bakarraren zai aurkeztu dute euren burua, beste batzuk berriz gonbidatu talde oso baten zai. Besterik gabe hori komentatu den gauza bat. Beñat Gaztelumendik benetan denboraren kudeak eta zoragarri batean oinarrituta eta teknikoki Goitibera dotore egindako bertso batzuekin, ohituta gauzkan bezala, emaztea Amaiaren bueltan falta duen aitona baten paperean abestu dizkigu bere 3 bertsoak. Silbeirak bere genialidade horietako bat egin dugu gaurkoan ere, bere gonbidatuak izan dira estatuko presidentea, Mandela, eta okurritzen eta ezkigun beste hainbat jende famatu eta bar, eta emailak bidali eta bidali gonbidatu jende pila bat. Bigarren bertsoan bere buruaz beste egin du, Silbeirak, eta 3. bertsoan esan du, ni hemen ez nago, eta gonbidatuak ez dira etortzen, eta ni nola nahi zen berpiztuko, etortzen badira ere, izorratu baitezela. Izan da bertsoaldi benetan berezia, kuriosoa, eta nire ustez bintzat genialitate bat izan da. Mendiluzek afaria prest du eta bere anaia ez da etortzen, afariaren deskribapen zehatza egin digu, bertsoen tarteetan, puntu motzako oso ondo elkarrekin josita, suspentsea itxaroten ari den horren denbora oso ondo kudeatuta, gu hor zai izan gaitu, eta benetan egoera oso arrunt eta simple batetik, 3 bertso elegante eta dotore atera ditu. Sustraikolinak bere bikote oiaren falta baitaren Maiaren bueltan, eta honek ere alako menu gastronomiko bat egin digu, bere frigorifikoan dituen kaba eta hor zaiduen koinak botella horren inguruan. Fredi Paiak sekulako euforia eta sekulako txalo zaparra da eragin du bere 3 bertsoekin. Opus Deiko neska batekin ezkondu den punkia izan da gure Fredi, ermitan badoa zela eta bar, eta gonbidatuak falta dira, gurasoak eta familiakoak ez dituztelako gonbidatu, erabaki zuten beraia bakarrik izatea euren ezkontzaren lekuko, eta azkenean hanboton gora Mariren gana joanez amaitu dute, eta izan da sekulako txalo zaparra da, eta emozioa eta horrua eta buila eragin duen bertsoaldi bat Fredi Paiarena. Unai Agirrena izan da, nire ustez, niri behintzat asko iritsi zaidan bertsoaldi bat, eta ikaragarri gustatu zait, bere doinu berriak gaur bigarren aldiz erabili duena txapelketa honetan, doinu ere gero eta gehiago gustatzen zaigu, eta bere bertsokera ere, zer esan, gero eta gehiago gustatzen zaigu, bere dotorezia, elegantzia, gaur ere 8ko handian Mendiluz eta biak ze bikote dotore egin duten, doinu dotore horretan, eta ze erraz eta ondo egin duten bertsotan. Eta horixe, 3 bertso elegante bota ditu, berak urte-bete duen bere aurrari jarri dio tarta gainean kandela bakarra, eta zai zegoen, publikoaren zai zegoen, gonbidatuen zai zegoen etxean, eta aipatu du bigarren bertsoan Amaieran, txaloak joko dizkiote, baina berak ez ditu entendituko, naiz eta berak ez entenditu, eta 3. bertsoan esan du, semea hemen dago lasai harrean, eta aita dago urduri, aipatu ditu etorri direla ize bat, osa bat, eta jende asko etorriko dela dirudi, eta oso bertsoaldi egokia, gaiari oso ondo helduta, gerri-gerritik azpi-azpitik helduta, eta bertsoaldi bikaina. Eta amaitzeko, lastima izan da, Xabier Silbeira bidean geratu da, norbaitek geratu behar izaten du, 6 bertsolari geratu dira fase honetan bidean, zorionak, 6kote horri ere, eta gaur Xabier Silbeirak amaierako agurrean botatako bertsoarekin amaituko dugu. Diote, bizitza badela txapelketatik harago, dena hemen bukatzen bada ere, nik ez dut penarik izango. Eta guk ere, ez dugu penarik izan, bera gaur hemen entzun dugulako, eta berriz ere entzungo dugulako. Esan dakoa, 3 final aurreko geratzen dira, Elizondo, Donostia eta Maule, eta finala 8 bertsolari onenekin, edo puntuazio gehien duten 7 bertsolari horiek eta Maialen Lujanbiorekin, abenduaren 15ean, Beken.